Egun ba, beste egun batez, ne kanaleko jarraitzaile zeaten guztiri. Gaur kontane, beste ibilalditxo ateitea animatu behar. Eta gaur kontan abera asmatzen dezuen nunga biltzen. Ingurune hau ezagutzen dezue? Hola ekin malima dut? Bai. Urdingo igerilekun. Urdingo piztinatan gare. Eta gare, hemen txutzi deu kotxea, eta gaur noa inbar deu. Gaur inbar deu, Sarabeko bailara hortaxe jungo. Sarabe edo ata honen Saabe zaentzaio, laburtuz. Eta noa jungo gen, hor, gentilzulo edo sorginen zuloa edo hola deitzen dan zulo polit bat ikustea, hortxe. Vale? Ordu nortako, hemen digabituko gea, eta hor Sarabeko bailaran ezkerre hartuko dugu. Vale? Venga, hemen dixe ikusten dut. 1 metro, vale. Bueno, eta kotxea hortxe utzi do, vale? Igerileko hor dau, hemen bidengo atzala, hemen txeutzen dugu albo baten, San Pedroko ermita, vale? Eta guk, hor kotxe utzita, horrontzaka jungo, vale? Sarabeko bailara junbargea, hortik ezkerrea hartuta. Bueno, eta hemen txe, bideo hontan gatozela honea, Sarabeko bailara hontan sartuko. Vale? Sarabe, baserren izena, Sarabe da. Eta hor dago besta bat, Aitziberko ermita bat. Da, gu gaur ez dia jungo, baina hortxe da. Vale? Orduan, gu mentxe, aurrea. Bueno, eta gu hortixe gatoz, vale? Bide gurutze utzi deu, 1 metro eskaxia. Hemen txe gatoz biden, eta bide xor txikia ikusten dau, mendik hartuko dau. Hortik jungo gara. Vale? Bideo utziko deu, hortik juten da horreixago, Sarabe baserria eta Aitziber ermita. Vale? Baina gu ez gara jungo. Hemen ixe hartuko gara, vale? Eta eskubia hartuko dugu hemen txe, bideo nixe, seituko dugu. Bueno, hortixe grabatu dugu, bai? Eta bai jungo gara, mendio, horreixago. Eta hemen, hortik gora hartuko da, bai? Venga, hemen ikusten da zuen belartzari hontantxe, hemen di gora. Bueno, hemen txe dau bidetxoa, vale? Ikusten da zuen, bidetxoa markauta dau, nixe gora, bidetxo horren zaituko da, bai? Venga. Bueno, hemen txe dau, vale? Hortxe dau belartzarie, hemendik 50 metroa, vale? Eta hemen da bide xur txiki bat, vale? Eta hemen digora jatzen ganen, honea etortzen gara. Vale, arkaitzeu dauku pare-paren. Hemen dare argoilak eta eskalatzen ibiltzen dimen sobrare. Bago gingo du lehenengo, hemen dixegun, bide txiki. Segiz eta horra matea. Hor, harrita arte hortatik, ikusiko zua, nundi juten da, vale? Hor bidetxo badau, hortik aurra zaituko du, vale? Eta ingo deu, harri hau ezkerreko aldetik pasau, eta aurreko gora igoko gara, vale? Oin aurre hartuko dugu. Hemen txegoatz eta zeitu behar dugu, arkaitz kontrontatik, pixka eta aurre txego, vale? Eta hortxe, aurki, ioko gara. Bueno, hortxe zarzigea, vale? Harri kontra ontantxe etortzen. Aldapa harin badao, eta hortxe zardaun, gentilen lehioa esaten dana, hortxe daukeu. Vale, errepidetik eta ikusten da. Vale, oainik ez da inondo ikusten, zati oainik osto geroi bedare. Orduan hainbeste ez da ikusten baino. Hau negun eta garbi-garbi ikusten da zulo. Vale? Orduan gu ingo du gero, hoi bestaletik ikusiko du. Vale? Baina oainik bar deu, hemen gatozen bideo hontan jarraituko du. Eta aurreago igoko du gora, vale? Venga. Bueno, eta hemen txegoaz, bidetxo hontan, eta hemen ja emateo, lepoa edo, bi arkaiztarten arteko lepoa edo, ailegatzen aigeala, vale? Hortxe, ateako gea, lepoa. Hemen izi tarte ontatik, vale? Venga.
Bueno, eta honea ailegatzen zatenen, justu lepoa dago hemen, bale? Grabaizuetena, mentxetorria lepoa hau da. Hortxe dago gaztelue, bale? Ordo ninbar dugu. Harri hau hemen digurut zeharkatu azpitik, honea igo eta horreatea, bale? Hauxe zeharkatu behar dago, atzetik bueltan. Horrea ikoko, bale? Grabatzen jungo naiz, zuek ikusi izazuen nola da, bale? Ordu. Hemen dixe gesten gea. Hemen dixe bide xurra dao. Eta hemen txe bidea behize, hemen dixe horrea gora jungoa. Eta hor sokadun bidea dago, bale? Venga, hemen txe jungoa. Ordu, hemen txe haure io ingo dugu. Gustan dezu, Hortxe da lepoa, eta indeuna da, justu, aitzoni buelte eman bagarrik, bale? Betio, hemen txetorria, eta oain atzeneko metrok, dauzko hemen txe, iruritako gazteluko, panel bat edo, bale? Ziozu pixkat, gateixa. Iruritako gazteluko monolito bat da, bale? Hemen txe ikusi zazue, iruritako gaztelua, Nafarroa Erresumako gaztelu garrantzitsua. Oain jarreko dizuet, honen argazki bat irakurri alizeteko, bale? Berez gaztelu hor goran dago. Torrea juteko, hemen ikusten dezue, sokakin dago. Orduan kontu hondiz, igaroko da, bale? Venga. Bueno, eta hemen kontu hondiz sokai helduta jungo ga, bale? Bazpare igual ebia idonen da hau guztion leike, baina bueno. Kontu pixkatekin pasatzen mazete ez da olako arreskui, bale? Ikusten dezue sokea hemen daula. Bale, orduan tira, pixkat aurra eixo jungo ga. Bueno, bortxe, 10 metro besteik ez dira, sokakin gutxigo, igual 5 metro. Behira uzazue, sakana ze polite. Dau, euskikin da ikusteko zaile dago, baina, bueno, oso polite da. Oso polite da. Eta, bueno, hementxe jarraitzen dau, biden, bueno, ikustezue, ez die etxeko eskailerak. Pixkat, kontu zibili barko ga, baina, bueno, tira tipitapa, oin horrea gora joko ga. Bueno, hemen igo ditu eskailera txo maila batzuk, honea hilatzen gara eta gora indezakeu hemen gora, edo bestela hemen dixe bueltan horrea eta hemen dio honea gatoz. Bueno, hemen dikin behar deuna da gora atea hor, bale? Kontuz hartuko dugu eta horrea jogoko gara. Behira zazue ze bistak eta ze ikuspegiraren hemen dik. Pena, guzki horrek ez diule uzten ondo preziatzen. Urbasa hor txegin. Santa Marinako ermita hortxe. Hau altxasu da, pareko altxasu. Eta gu urdien. Eta gu hementxe, gora puntu ontatako. Eta hementxe, igo ditu metro hauek. Eta bestaldea pasatzen gea. Eta hau da, Sarabe Bailara. Hauxe da Sarabe Bailara. Lehena esaten dizueten ermita, hortxe dau zuaiz tarten, bale? Ez da ikusten, da baserri, Sarabe baserri huexe da, bale? Guk kotxe utzi dugu biaiz tarte horren ondon. Hortxe dare horren atzen dari igerilekuk. Bale? Eta justu hue, gaineko ez hoi ez, antxe intxuspuru da, bale? Intxuspu esaten dana. Eta berno eskubin ikusiko da, bale? Bale, beharia inantxe dotore. Eta gu guain ingo deuna da, xoabe eta kontu hondiz, hemen dixe gora igoko ge, bale? Arriskoi hartu ge, bale? Konturo ez etxezte guain, arkaitzen ezkerrego alde honta pasatu gara, bale? Eta hemen dixe bidea dau, eta horrea xe joitxeko ge, bale? Venga. Bueno, hemen txetorri ga, bale? Arri hortatixe, egongo die, 20 metro, pixkat, bueno, kontu pixkatekin etorri berga, bale? Hemen txe, Sabeko Bailara hontan, beria inantxe deula, eta handia antxe deula, arria hundian atzen,
eta oidanagan, bale? Intxuspu hor goien, bale? Eta guri ja falta zaizkio, azkeneko metro hortxe iotzeko, bale? Hortaz, bueno, bidetxo horretio, ioko beha, kontu zibili, bale? Bueno, eta honea gora etorretagon, espektakulo, espektakulo da, no dana, bueltan. Ikusgarri da. Sopolitxe. Bueno, eta gaine atagea, eta hortxe aurre esago, dare, bueno, garai bateko gaztelu izentzaneko arrastok, beide mentxe dare gaina. Mentxe ikusten mazue. Beide hemen eskailera gantzamaten dituzue. Landutako harria ikusiken hemen. Ikusten duzue? Landutako harria. Mira, eta hemen zer dago? Begira. Zer politxe. Hau harri landue da. Hau ez da naturalki hola sortu. Hau da landue. Landutako harria. Hola harria. Bueno, eta hementxe gaztelu ezanekoa. Vale? Hementxe gaztelu bat txiki bat engo zan. Hemen egongela bat engo zan, hor zulotxo bat da. Zuloa dauna hementxe da justu. Eta begira ezazue, bueno, hemendik bailera hau defendatzeko postu izango zen. Alde batetik goi izango zen, hemengo pasea zaintzeko, baino ez hemendik garuntza garraik. Hemen gogora uzazue garai baten Gipuzko aldea juteko Lizarrustiko bidei etzeon. Zegon bidea zen Bernoago galtza da, eta Bernogo galtzadea justu hemen ise dijo. Hor gora intxuspuru dau, bueno, Berno hemen eskubia esago dau. Vale? Orduan, izango zen, hemengo pasabide haure zaintzeko baitare. Vale? Baioi eta baioi gare. Pena, pareko eguzki horrek ez digulo duten era bat ondo apreziatzen. Vale? Baina bai dazuz ikustazu ez, edo horretan dana. Txeso, erraga, harria hundiatzen, berien justu jontxorra mentxe. Oleiten badet ikusiko dana. Eta hemen Sarabeko baiara txo. Sarabeko baiara. Besta altxor txiki bat, hementxe sakanatik moitu gabe daukeuna. Hemen inbarra dauna da, kontu zibili propioa. Hemen behaldiko amildegi dau. Ez da bromatakoa. Txitonea. Torriatzea. Vale. Bueno, hoen behize, pixanaka, horrea behera jetxikoa, vale? Venga ba. Eta bueno, hortxe gainen egon geha, hemen gela bat zeon, hemen besta gelatxo bat zerbait, alabak esatenik, hemen atetxo bat egon zala, eta hemen, usten duzu, bizulo bezala dare, hor ate bat atrankatzeko, leku bat, egon zala. Vale? Ikusten duzu, azte biztea garen hor. Zora garen, vale? Bueno, oain zer egingo deuna da? Oain egingo deuna izango da, berrize, pixkat hemen di behera egingo deu, eta sorgintzuloa ikusteko orain gontan eskuine aldetik jetxia ordez, ezkerreko aldetik jetxiko bat hortik ikusiko du, bale? Sorgintzulo, gentilzulo, bueno, nik ez dakite nola dantzati. Urde indarra gera atea esaten du eta altxasu arrago gerrezpano besta eratea, ordu gerrai ez desortu nahi, bale? Ordu, lehenengo eta bain, tipitapa, berro eta metro, atzea ingo ditu, bale? Venga, bueno, hemen dixe jetxigia, bale? Hemen, bueno, arrisko ondik ez dago, baina kontu zibiligarra puntu batzu dare, bale? Hemen amildegi dau eta kontuz, bale? Orduan, gora indegu eta etorria, bale? Oin hemen ingo dugu behize, jetxigan igogean lekutik. Jetxiko geha hemendik, eta jungo geha, atera gehan lepo horta. Eta lepo horta noain, eskubia berein partez, ezkerreti pasatuko geha. Bale? Zuegu lertu zazuen. Venga ba. Oantxe euzki ejunda eta irudik hobeto grabatzen uzten dizkio. Hortxe eskutatzen.
Bueno, bortixe jetxigea, hemendik etorri gea, eta oin behize igaroko deu sokadun lekuei, bale? Venga, ba, guazen horre. Bueno, eta sokan pasoi hortixe indeu, hemendik etorri gea, hemendik gatoz, bale? Eta hemen da lehen hau bilau duen lepoa, bale? Aldapa gora etorri geana lepoa puntu onta esiatagea, bale? Puntu onta esiatagea. Oain inbar deuna da, hemen aurretik, jetxiko beha, bidexi horrontatik, tapa, zeharka, bale? Ega. Bueno, hemen ezetasune dau eta erristaleko edau, bale? Hortixe gatoz, lepoa hortxe utzi dau. Hemen di gaitzoni aurretik bira ematen du, bale? Bueltan goaz. Eta hemen ikusiko duzue bidexi hurre bada hola, bale? Bidexi hurroni jarraituko diu, behize aurre. Hemen txe ikusten duzue, bidexi dor polit badaula, ez da galera egin, bale? Ez beldurtu. Bueno, bagu hemen txe gatoz, bale? Aitzonen alde ontatik gatoz, bale? Eta hemen, behera jarraitu partez gero horti bultatuko geha, justu hemen txe dau, desbideraketa bat, bale? Lehenago ikusi deun, zuloa ikusten dena. Ikusten duzu hortxe? Gentil zulo edo, bueno, ez dakit nola... Kamaran ez dakit oso ikusten dena. Bueno, bantxeako txiko dizuet. Hemen dixe gora, bidetxo badao, hemen di gora ingo dau. Horreixe. Bueno, hemen txegoaz, igual, eskuk, motagarria, bale? Launtzeko jotzen. Bale, hostizia, taka, ontsa igoko. Bueno, hemen dixe gatoz, bale? Hemen dio, eta guztu dago hemen txezuloa baino. Hemen aurreaka ez dago bideik. Bueno, oso mendizale dienak eta hemen igual ingo du, baina inbarra dauna da, behize pixea jetxi hemen beste, bidea dago, Bueno, bidea dago. Eta hortixe behize digo. Ez da bide zuzenik hortik gora. Dago, hemen etorri, hemen pixea berakain, eta hortixe behize gora. Orduan, hoixe ingo du, bale? Venga, hortxe dago, opari. Bueno, eta hemen txetorri gea, gero hemen txepixka dera indeu, eta hemen dio, hemen txe. Hemen txe gara ja, zulon. Bale? Hemen txe zulon gare. Eta ez dakit hemen progresatzen duen jende lehoza. Hemen dio, jende igotze dute da. Gora. Ba ez dakit. Bueno, hemen. Igual bai. Hala, hemen txe. Hemen txe dugu zula. Hemen txe. Nire labakatixa. Hola. Hemen txe, bale. Lehen nau hor betik etorria. Horti pasatu da, bale? Eta bueno, honekin ja, hortixe, behize, bueltan behera getxikoa. Bueno, ba esan dakoa, bale? Hauxe, gentilzulo, bale? Hauxe da gentilzulo, sarabekoa. Eta hantxe, iruritako gaztelu dutzi da batzen. Bale? Eta hemen txe, sakanako bailara. Emateo ilune dala, baina ordu aldakete ondo eta 6 eta 10 dio baina. Bakarri, bueno, bakizu, hemen ordu aldatzen denen, aurreko 7 eta 10 izango lieke, eta, bueno, ja, iluntzale. Bueno, eta ja orduan gu hemen txe beheraka, taka, jetxiko gaindako bidetik, eta ja honi buelta emanez, behera jetxikoa, bale? Gogorau, traka utziko izuetela, bai? Traka eukiko zuen, beti bezala, bale? Alare abisatzea izuet, hemen arkaitzen hain gertu egon da. Pixkat zaile egiten da, traka, baina, bueno, erraz, intuitiboa da, bale? Eta bideak egin da dare, eta jendek zapaldutako bideetan da antzematen da, bale? Baina bain behiz hemen, taka, horrea, eta hemen dibera, eta hemen ja eskubialdea hartuko da. Bueno, eta hemen bera gatozela, lehena hortixe egin deu, hemen dixe gatxikoen.
Vale? Bide xurre dao, eta tipitapa, jetxikoa bide xur. Hau, aprobatxoz, vale? Venga, azkeneko euskiz pizgaitula. Venga, pagoaz bera. Bueno, eta hemen biden ja ilundu intzaiu ba. Ilundu intzaiu biden, eta bueno, kamarak, kiroleko kamara honek ja ez do grabatzen. Iluntasunekin ez do ondo grabatzen, vale? Horratik, mobila hartu dut, vale? Bueno, esan, ja, hortik jetxi gehala, eta zulotio honea egongo die, 150 metro, vale? Eta hause daia errepidea igerilekuta dijona, vale? Ikusten duzu, hemen dare, 20 metro, vale? Hortaz, venga, segi metxe. Orduan ja hementxe, errepideatako. Bueno, eta hementxe gatoz ja, ikusten badezue ja, behize, hortxe dao, sarabea hartzeko bidegurutza. Bale? Orduan ikusten dezue, berta xiata gea. Bale? Traka utziko izuet, mobil egin grabatzen ez, eta, bueno, kamarak ezin do, ez do antzematen. Hain argi gutxikin, ez do antzematen. Bale? Orduan, ez di grabatzen. Hoxe, lehenago hemen dixe hartu deu, eta alde hontatik igogea, ezkerreko, aitzonen ezkerreko aldetik igogea lepoaino, lepoan indeu goruntza gaztelua, beize lepoaino etorria, eta ondoren indeu bigarren harri hau aurretik igaro. Eta momentu baten zuloa etorri, eta jetxi. Eta bestaldetik, horra eixe, hemendik, 150 metroa, ateak, vale? Eta guantxeia, hortxe igerileku dare, 200 metroa, eta hortxeia bukarea du. Bueno, eta gaurko bideare bukatu dugu, vale? Hortxe ongea, vale? Horratzeko aitzoritan, hortxe bilia, vale? Eta, hauxe gaurko bidea. Espero guztua bizena, buelta motxa den, oso buelta motxa den, ordu bete, ordu eta amarren egin dezuen, ordu eta erdi jarrizian, baina, bueno, alabakin junaun, lasai, arrisko gartu be, ni pixkiate aurretik gun, atzea etorri, behizen laundu, eta holaxe. Eta bide xamurre den, da hemen txez deuken naun, besta altxor txiki bat, azaltzea izuet, akuste izuet hemen, bale? Orduan, venga, gustauko zazuelakon, besta gaurko irteratxo, bale? Venga, agur, urrun arte, aio?